musika eskutik baldin baduzu, normalean lagunak topatzen dituzu ere, eta segituan sortzen dira taldeak, gaurkoan gertatu den bezala. Aukera zuzenak, nik uste dut bakoitzak egiten duela aukera hori zuzena izatea, ez? Momentu batzuetan erabaki batzuk hartzen dira, eta gero zuk baloratu behar duzu, hartu zen nuen aukera hori, aukera ona zela, ez? Helburua biderik gabe ez dauka zer, ez? Esperientzia ematen dizu benetan ikasketa berezi hori eta bidean topatzen dituzun gauzak, bidean topatzen dituzun harriak, bidean topatzen dituzun pertsonak, menditontorrera iristea zaitinoi ze importa izan. Baizik eta ibiltzea eta lekuak ikustea, ezagutzea eta jentearekin koinsiditzea. Tontorra egitea ez da gure gauza, ez da nire gauza. DJ izatea zer den, beti deskribatu izan dugu gure burua, ba, musika jartzaile moduan. Zer egiten duzu, guk musika jarri. Gu DJ moduan hasi ginen, tabernetara joaten ginelako, eta gustatzen zitzaigun musika esegoelako. Gero egia da, nahasketak daudela, ez? Estilo bakoitzak nahasketa batzuk dauzka, gero teknika bat, baina guk hori guztia ikasak genuen bidean. Publikoak behar duena, ez da munduko teknika gehien dakien DJ bat, eta hau gitarristekin berdin ere bai, nik ez dut nahi gitarrista bat zeinak sartzen dituen mila nota segundu batean, nik nahi dut zerbait transmititzen didana, ez? Eta DJ-ekin ikustut berdin agertatzen dela. Erresa iruditzen zaizula egiten duguna? Bueno, ba, egintzazu eta lortu erreakzio hau publikoan, ez? Ze badirudi erresa dela, baina gero energia maila oso altua da, publikoa irakurtzea oso garrantzitsua da. Guk de aurrua ezagutu dugu oso gertutik egia esan. Eta gauza asko oparitu dizkiogu. De aurruari esaio zer galdetzen, de aurruak berak esaten dizu, ez egituan sentitzen duzu egia esan. Batean hori zoze galtzen ari zarela, ai ama, ez? Eta automatiko gertatzen den gauza bada. Eta lotzen dut ere bai ignorantzia puntu horrekin, Nola bapatean konturatzen hasten zarenean eta ezagutzen hasten zarenean eta ikasten hasten zarenean bapatean orduan txe konturatzen zara dehaur hori eman diozun guztiaz. Publikoan dehaur pilo badaude baita ere. Eta bai, eta divertigarri esaten da, orduan dehaur pilo bati jarri diogu guk musika. Zelan? Tentazioak gestionatzea, bitu, hori gauza interesgarria da. Eta egia da guk, ez dakit, sinergia hori edo lortu genuela, plano batetik bestera dantzatzearena, eta orduan, tentazioen kasu horretan nik uste dut nahiko burujabeak izan garela, eta kasu horretan plano errealean erabakitzen genituela gauza asko, ba hori tentazio ez bihurtzeko, ez? Ostras, ez, hau ez, edo hau bai. Normalean beldurra ematen didaten gauzetara noa ikasteko eta beldurrik ez emateko, ez? Ez dakit, eta egia da mundu horrek niri beldurra asko ematen zidala eta hizkuntza hori ez dugu ulertzen oraindik. Eta nik ulertu nahi nuen. Gogoratzen dut txikitan, ez, beldurra baldin badaukazu norbait baldin badago pasillo, ba joan ikustera ja norbait dagoen eta kendu beldurra, ez? Orain zerri diodan beldurra? Aztarna digitala edo, ez? Nik uste dut aztarna horiek adibidez izango direla ba gure bizitzaren argazki moduko bat. Eta kasu honetan eukiko ditugu datuak eta eukiko ditugu ba gauza alda ezinak direnak, ez? Hau gertatu zen hemen eta hemen dago jarrita. Bai, pixkat beldur, pixkat ematen dit, nola kudeatuko dugun hau guztia hemendik eta 20 urtera. Argi dauka eta pribazidadea izan zela gauza argi bat deabroari oparitu geniona. Bai, gure irudia, gure bizimodua, gure egunerokotasuna. Hori, bai, lapurtu edo guk eman genion gauza bat izan zen. Bai. Orain berreskuratu dugu, eh?